azkenengo saioari luko diogu, tailerra deitu diogunari. Pandemia garaiko esperientzia publiko komunitarioa. Aizpea Otaegi, Errenteriako alkatea eta Agurtzane Solaberrieta, Usurbilgoa ditugu. Aizpea Otaegi, Errenteriako alkatea esan dut oraintxe, lehen emakumezko alkatea Errenterian, egun beraz esango dugu politikaria dela. Egun osoa daramatzagu iaia bakoitzaren gatik alako etiketatxoa jartzen, iristen den eraino. Soziologian eta politika zientzietan lizentzia duguna da, eta tokiko politikak generoa eta garapena masterra ere egina du. Politika publikoen arloko aholkularia da lanbidez, Elhuyar Fundazioko aholkularitza zerbitzuan koordinatzaile nagusia. Izan zen, 2019an, Errenteriako udalean sartu zen arte. Hizkuntzaren normalizazioa eta berdintasuna bi esparruak landu ditu. Eta Agurtzane Solaberrieta berriz, Usurbilgo alkatea esan du lehen emakumezko alkatea ere, Usurbilen. Beste politikari bat. Informazio zientzietan lizentzia duna da ala ere. Ez naiz lehen emakumea. Ez zara, Usurbilko ez zara lehen emakumea. Dokumentazio zerbitzuak talen dugu. Mertxe izpurua. Eta ilegalizazio garaian ere, ba. Bueno, pasatu gara orduan frenadaz. Baina, bueno, politikaria, baita ere horrein. Informazio zientzietan lizentzia duna, eta urtu askoan kazetari gisa aritua, Euskaldunon Egunkarian eta Berrian. Eta, bueno, biak ere, pandemia, seguru asko udalean lanean hasi zirenean, inola ere espero izango ez zuten egoera baten aurrean, bati aurre egin behar izan diote, beren kargutik, herri bateko alkate moduan, pandemiari, eta orduan, pixkate hori azalduko aurkeztuko digute, agian gehiago zer egin duten baino pixkat bai nondik norako politikak eta zergatik, eta horien zergatiak edo pixkat azalduko dizkigute, eta pixkat ze sustatu dituzten ekimenen atzean ze filosofia edo ze ideia dagoen. Zuena da hitza. Nerone hasiko naiz, gure artean hitz egin dugu, ordu bete daukagu 21 minutu bakoitzak, lehen aurkezpen bat egiteko behintzat, eta ondorenean, nahi baldin badezue, 20 minutuko tartea izango dugu solasaldirako, edo galdera erantzunetako, edo sortzen diren beste komentarioetarako. Nik lehendabizi eskerrak ematea, gonbidapenaren gatik, eta esatea, zakit politikaria, dan guretzako izendapen egokia, ekintzailea esango nuke, batez ere azken hilabeteetako jardunari begiratzen badiogu, ekin da ekin, jardun gehalako, egia esan. Eta pentsatzeko, eta egiten ari ginenaz gogo eta egiteko egia esan oso aukera gutxi eduki dugu. Eta loreak behintzat niri proposamena luzatu zidanean pentsatu nuen, egiten ari ginen guztiaren inguruan, pentsatzeko tartea hartzeko oso aukera ona izango zala. Eta aprobetsatu behar nuela, gero beti bezala gauzabek gainera etortzen dira. Eta azken momentuan, paper gainean jarritako gogoetak botako ditut. Ez da zuen gainontzeko izlarien kasuan bezala, posibilbide bat egindako ponentziak edo zerak, hitzaldiak, nahiko sola fresko eta seguraski berde dagoen zera bat izango da, hitz jario bat izango da, baina seguraski hemen botatakoekin eta zuek egindako ekarpenekin hobetu daiteken eskema edo jarduna izan daiteke. Eskerrik asko beraz gonbidapenagatik eta honi guztia egin dugun guztiari buruz eta egiten ari garenari guztiari buruz pentsatzeko tarte honengatik. Nik bai hasi nahiko nuke labur bada ere ez dakit zenbateraino ezagutzen dezuen Errenteria, zenbat egon zareten edo zenbat ez, hemen areto honetan zaudetenetatik, baina uste dut lau zertzala da behintzaten emanaiko nuke edo emanaiko nituzke uste dudalako lagungarri direla ondoren datorrena ulertzeko.
Errenteriak 40.000 biztanle ditu, Donostiaren eta Irunen ondoren Gipuzkoako hirugarren herririk handiena litzateke edo bigarren herria, hiriburua kenduta. Eta bada zerbait asko markatu duena gaur egungo gure herria, eta da injustu ba 60-70garren hamarkadan bizi izandako azkunde azkar eta ikaragarria, ez? Bueno, neri gustatzen zait kontatzea, uste dudalako oso grafikoa dela. Nire amak ni 21 urterekin eukin ninduen, erama Errenterian jaio zen eta bera jaio zenean 15.000 biztanle zituen Errenteriak eta ni jaio nintzenean 21 urte beranduago, bai, 45.000 biztanle zituen herriak, beraz horrek erakusten duzu dut nahiko grafikoa dela, ba ze izan zen garai hortan, 60-70garren hamarkadan Errenteriak bizi izandakoa, ez? Bueno, herrian bertan fabrika asko zeuden, elkarrengandik urrun sentitzen ziren, ba komunitatez osatzen joan zen, mosaiko ba konplexu eta handi bat eraikiz joan zen, bueno, ba jatorriari, hizkuntzari, sentimendu nazionalari zegokionez, bueno, ba bizipen oso ezberdinak zituzten komunitatez osatzen joan zen. Imagina dezakezuen bezala urbanismoa garai hartakoa basatia izan zen, eta bueno, ba fabriken ondorioz ere izan da, basik sindikalgintza oso indartsu izan duen herri bat, eta bueno, gizarte mugimenduen ikuspegitik ere ba oso bizia izan dana, ez? Eta bueno, guzti hori edo testu inguru horretan bueno, ba PSek 30 urtez gobernatutako herri bat da gurea, bai. Gaur egun ba itxuraz segurazki ederragoa da. Fabrika bakarra geratzen da herriaren erdigunean, zentralitate handia duena, paper enpresa, asko jakingo duzuenez, baina bueno, asko aldatu da herriaren itxura edo bai, irudia. Oso herri bizia izaten jarraitzen du, orduko bueno, ba, sindikalgintzak, mugimendu sozialek eta bueno, ba, presentzia handia, gizarte bizitza handia duen herria izaten jarraitzen du, bai sozialki eta bai kulturalki. Eta egia esan, gure herri ekonomikoki, sozioekonomikoki, Gipuzkoako herririk pobrenetarikoa edo errenta bajuenetarikoa daukan Pasaiarekin batera daukan herria izan arren, ba egia esan herritarrek atxikimendu handia diote herriari eta bizitoki gisa apreziatzen dute herria, ez da, eta segurazki ba lotuta dago, bueno, ba atxikimendu hori, ba herriak daukan bizitasunarekin eta bizitza ba soziokulturalekin, ez, kulturalarekin, ezta. Orduan bueno, lehen aipatu dut ia 30 urtez PSek gobernatutako herria izan dela, eta bueno, Bilduk gobernatzen du 2011garren urtetik koalizioan, bueno, Ezker Batua eta gaur egun Podemos alderdiarekin edo elkarrekin osatutako formazioan, bai. Orduan bueno, guk udal gisa pandemia honen hasieratik nolabait pandemiari aurre egiteko jardunari ekin genionean, ordutik ona etengabe nabarmendu dugu ideia bat. Pandemiak lehendik ere hor zeuden desberdintasunak eta zaurgarritasunak ageriago jarri ditula, eta ez dira premia edo behar berriak sortu, beraz, ez da? Jendartean bestela ere presente zeuden arrakalak edo desberdintasunak edo pitzadurak ba ikusgarriago edo nabariago egin ditu pandemiak. Hori izan da pandemiaren hasiera-hasieratik martxan jarri ditugun ekimen guztietan edo ekimen guztien markoan azpimarratu edo nabarmendu nahi izan dugun ideia bat, eta uste dut garatu ditugun politikei erreparatzen baldin badiegu, ba uste dut antzeko zerbait esan dezakegula, ez? Ez ditugula egoerari aurre egiteko formula berriak edo politika egiteko modu berriak martxan jarri, baizik eta gure ohiko logika bera aplikatu dugula, eta behar bada ereduan sakontzeko aukera eman digula pandemiak, eta premiekin gertatu den bezala gure politikak nabarmenago edo ageriago geratu direla. Baina ez dugula egin lehendik egiten ez genuen ezer, edo ez dugula beste logika baten gainean eraiki gure jarduna. Ez da, orduan esango nuke, edo esango genuke muturreko egoeran beharrak ageriago geratu diren neurrian, gure udalgintzan sakonduz
bueno, ba, eredu talka ere esplizitatu egin dela eta ageriago geratu dela, bueno, ba, norberaren lehentasunak zein ziren, edo erdigunean zer jartzen zen, udalgintza edo politikagintza ulertzeko modua bera zein zen, lan egiteko era, herritarrekin edo eragileekin harremanak nondik eta zertarako eraikitzen diren eta abar, bai. Orduan, bueno, gure udalerria pandemiari aurre egiteko martxan jarri diren politika eredugarrien adibide gisa edo jarri izan da, eta berezik esango nuke nabarmendu izan direla hainbat ekimen, ez? Alde batetik, bueno, bazaintza sare publiko komunitarioa martxan jarri izana, nolabait pandemiari aurre egiteko ba, dispositibo edo egitura gisa, eta baita ere, bueno, pues, marko horren baitan edo dispositibo horren baitan, zaintza sare publiko komunitario horren baitan, martxan jarri diren hainbat ekimen, ez? Eta, bueno, dispositiboak berak aukera eman zigun adibidez, ba, pandemia zera alarma egoera dekretatu eta astebeteko epean, ba, herrian bizi diren 8.000 adinek hori etxera deitzeko, horretarako aukera eman zigun zaintza sare publiko komunitarioak, baina baita aukera eman zigun, ba, bueno, ba, ikasle guztien hezkuntzarako eskubidea bermatze aldera, ba, desenteko azkartasunez, ba, ordenagailurik eta internetik ez zuten ikaslei, bueno, ba, tresnak eskura jartzeko, ez? Egia esan horiek adibideak baino ez dira, beste hainbat politika eta ekimen martxan jarri dira, pandemia, bueno, alarma egoerak iraunduen bitartean eta orain ere hainbat ekimen garatzen ari gara pixka bat logika horretatik eta horiek, bueno, ba, bere momentuan dokumentazioa eskatu zitzaigun, pixka bat egindako lana deskribatzen zuen artikulu bat idatzi genuen herriko urtekariarentzako eta dokumentazio gisa aportatu genuenez ez naiz hortan, ez dut horretan sakonduko, bai. Baina bueno, nabarmendu nahi nuke gure politiken esparruan lehendik oinarri batzuk lantzen eta dinamika batzuk garatzen hasita ez bageunde eta hori nabarmendu nahi dut ideia bezala oso zaila izango zela bueno, ba, pandemiari aurre egiteko garaian garatu ditugun politikak eta martxan jarri ditugun dispositiboak oso zailak izango liratekela ez bagentor nolabait udalgintza jakin bat egitetik eta gauzak modu jakin batera egitetik, ez? Bueno, azken finean lur ongarritu baten gainean eraiki dugu pandemiari aurre egiteko estrategia bera, ez? Eta esango nuke ere gu lur ongarritu batean ari ginen, logika jakin batetik ari ginen eta jendeak berak ere, herritarrak berak ere manejatzen zuen logika hori. Eta horrek erraztu du guk hasieratik proposatutako marko horretan edo nolabait jendea osondo kolokatzea, ez? Eta bueno, aipatu nahi dut hori logikoki aurretik zetorren logikari esker posible izan bada, ba noski 2011-tik egiten zetorren lan horren ondorio izan dela, bueno, ba, pandemia edo alarma egoerari aurre egiteko modua zein izan den, ez? Bueno, pixkat gure politiken logikan 2011-tik 2000-garren urtetik nolabait PSek gobernatzetik, Bildu gobernatzera mantzan aldaketa horretatik nolabait eraikitzen ari den zerbait da, eraikitzen joan dan zerbait da gaur egun manejatzen dugun logika, eta gainera etengabe eraikuntzan dagoen zerbait, ez? Guke gure kanpainan lelo bezala bide ederrau erabili genuen eslogan bezala edo lelo bezala Jon Maia bertsolariak proposatuta, eta justu, bueno, ba, bideak hori adierazten zuen, ez? Nolabait uneren batean bide berri bati ekin zitzaiola, bideak nolabait adierazi nahi zuen baita zabaltzen ari zen edo etengabe egiten ari zen bide bat zela, eta bueno, ba, nolabait ederrak ere ba, sugeritzen du horizonte hobe bateragoa zela, eta baita bidea bera gozagarria izan daitekela edo bidea bera ona edo polita dela, ez? Eta beraz, bueno, pues pixkatera aldaketaren ideia ere bide eder hau nolabait eslogan horretan inkorporatuta zijoan. Eta esan nahiko nuke baita gure hauteskunde programa egin genuenean, orain urtebete pasa, bazegoela nolabait gure programa
egituratzen zuen eskema bat, edo laburbiltzen zuen eskema bat, nolabait zirkulo konzentriko ez osatuta, hiru zirkulo konzentriko ziren, bueno, erdigune bat eta bi zirkuloaren inguruan, eta guk bertan jasotzen genuen azan guretzako gure programak nolabait bizitzak erdigunean jartzen zituela, bizitza duinak zirela azkenean gure politiken erdigunea, bizitza duinak lortzeko oso oso garrantzitsua ezinbestekoa zala komunitate sena lantzea, komunitate bat ginela sentitzea eta hori eraikitzea, eta gero noski ba, bizitza duinak eraikitzeko eta komunitate sen hori nolabaita albidetzeko behar dugula ingurune bat abegikorra, ez? Ingurune bat, hau da inguru bat, abegikorra izango dana, bai pertsonentzako bizitza duinak garatzeko eta baita komunitate sen hori garatzeko ere, ez? Orduan, bueno, eskema horrek nolabait ordura arte esplizitatu ez bazen ere balio zuen ordura arte landutako politikagintza edo ordura arte garatutako udalgintza azaltzeko eta balio zuen baita zertan sakondu nahi genuen adierazteko, bai? Orduan, bueno, pandemian zer egin dugun galdetuz gero, esango nizueke eskema horrekin jardun garela, ez? Eta uste dut hori esateko moduan gaudela, eskema horrekin jardun garela, ahulen eta zaurgarrien direnen beharrak edo zirenen beharrak jarri ditugula erdigunean hasieratik eta gaur egunean ere, bueno, ba, gauden momentu berezi honetan ere horretan jarraitzen dugula, ahulen eta zaurgarrien direnen beharrak erdigunean jartzen. Printzipio bati jarraiki, printzipio bat oso garbi daukaguna, ez da? Beharrik handiena daukatenak edo ahulen direnak edo zaurgarrien direnen ongizatea zaintzen dugun neurrian guztion ongizatea zainduko dugula eta guztion ongizatea babestuko dugula, bai? Orduan lehentasuna izan da beharrak, nolabait alarma egoera dekretatu zen momentutik beharrak identifikatzen joatea eta behar horiei erantzuten joatea eta aldi oro edo une oro testu inguru aldatzen zen neurrian, ba, identifikatu, oza, premia horiek identifikatzen edo premia berriak identifikatzen joatea. Eta bestetik egin duguna da, batetik hori haulen edo zaurgarrien zirenuen beharrak erdigunean jartzea, eta bestetik komunitateari dei egitea, hori da egin duguna, ez? Nolabait komunitatearekin harremanetan jarri, eta nolabait erantzun zezan edo komunitateak egoera honen aurrean erantzun bat emateko aukera izan zezan ere, ba, baldintzak eta artikulazioa eskaini. Eta beraz, egin duguna baino, edo egin dena baino, dokumentuan egin dudana izan da gehiago jaso, ze logikaren baitan eraiki dira guk politika berriak deitzen dugun hori, gure herriaren kasuan politika berriak deitzen dugun hori, edo udalgintza eraldatzailea ere, bueno, ba, dei dezakegun hori, ez da. Gurean oso garrantzitsua izan da, bueno, herritarrekin eta eragileekin harremanak indartzea, bai? Eta hori prozesu baten ondorio da. Eta hori hainbat ideien bueltan artikulatzen da, ez? Alde batetik herritarrekin irizpideetan, herritarrekin eta eragileekin irizpideetan oinarritutako harremanak eraikitzea, ez? Eta oso obioa izan daiteken zerbait da, baina bueno, ba, bueno, segun eta zer nolako politikagintza udalgintza egindan, bueno, ba harremanak bestelakoak izan daitezke, eta hori izan da printzipioetako bat, ez? Herritarrekin, eragileekin, irizpideetan guztiekin berdin jokatzeko balio izango duten harremana, irizpideen gain harremanak eraikitzea, eta baita ere deseraikitzea logika bat, nolabait gure eragileak eta gureak ez direnak apurtuko duena, ez? Eta nolabait eragile guztiekin berdin jokatzea. Hor egon dira ekimen puntualak azkeneko urte hauetan, nolabait lagundu dutenak izugarri, bueno, logika hauek apurtzen, ez? Herritarren eta eragileen arteko, bueno, ba, ez dakit, lubakiak edo apurtzen lagundu dutenak, ez? Eta bueno, ez naiz ekimenetan sartuko, baina hori izan da nolabait herritarrekin eta eragileekin harremanak indartzeko baliagarria izan den logika bat, bestea izan da noski herritarrekin eta eragileekin lanean jarduteko espazioak zabaltzea, bai? Eta espazioak zabaltzea esaten dugunean, kasu batzuetan izan da prozesu jakinak, hasi eta buka egin diren prozesu jakinak martxan jartzeko, baino bestetan izan da nolabait elkarlanerako espazioak eta mailak eraikitzeko, eta nolabait logika iraunkorragoak eraikitzeko, eta hor, bueno,
aipatu nahi nituzke gure herrian, ba, bueno, hainbat parte hartzeko prozesu ireki izan direla gai ezberdinak lotzeko, edo gai ezberdinak lantzeko, baina gure herrian adibidez, ba, mar kontseilutik gora dauzkagula gaur egun eragileekin eta herritarrekin nolabait elkarlanerako dinamika jarraitu bat albidetzen dutenak, ez? Bestetik, herritarren ekimenari, ekarpenei, proposamenei bide emateko aukerak sortzea uste dut, horrek ere, bueno, ba, ekarri duela aldaketa bat, ez? Kokreaziorako elkarrekin ekimenak eta politikak pentsatzeko aukerak zabaldu dira, eta gainera kokreaziorako espazio horiek sortu izanaren ondorioz definitu diren proiektuak gaur Errenterian ikus daitezke, gorpuztuta daude, bai? Ez dakite, proiektu ezberdinak lehen hitz egiten aritu gara gaztentzako etxebizitza komunitarioaren proiektuari buruz, baino hitz egin dezakegu emakumen etxeari buruz, bueno, hainbat prozesu landu dira azken urteetan gorpuztu direnak proiektu jakin baten eta eragileen eta udal ordezkarien kokreaziorako espazioak sortu izanaren ondorioz gauzatu direnek, ez? Direnak. Beste herritarren ekimenari, ekarpenari eta proposamenei bide emateko aukerak sortzearen baitan uste dut oso garrantzitsua dela ere eragilei protagonismoa aitortzea, politika publiko bihurtutako ekimen asko eta askoren atzean dagoen nolabait ekimen soziala aitortzea eta beraien protagonismoari leku ematea. Hirugarren puntua garrantzitsua izan dana eta izaten ari dana gure azken urteetako udalgintzaren logikan da dudarik gabe kohesioa lantzea, komunitate bakarragarenaren ideia lantzea eta bueno, ba, gutasunari garrantzia ematea, ez da? Eta hor, bueno, aipatu dut, ez? Nondik datorren gure herria, ze, bueno, nola eraiki izan eta bueno, ba horrek ekarri ditu, ez? Ba, bueno, banaketa ideologikoak, sozioekonomikoak, jatorriari lotutakoak, hor banaketa asko izan ditugu. Oso segregatutako, segmentatutako komunitatea izan gara eta hor hainbat ekimen egon dira nolabait lagundu dutenak eta balio izan dutenak komunitate bakarra izan gaitezkenaren sinismen hori lantzeko edo garatzeko, ez? Eta uste dut, bueno, ezaguna eta referentziala izan daitekela normalizazio politikoaren esparruan egin den gure herrian egin den lanketa, horretan ekarpen izugarria egin duena, baina egon dira bestelako prozesu batzuk ere, ba jatorri desberdintasunari lotutako jatorriaren inguruko desberdintasunari lotutako ekimenak edo sentsibilizazio jarduerak ere nolabait lagundu digutenak hori gainditzen, ez? Eta komunitate bakarri izatearen sen hori edo sentimendu hori sortzen edo ahalbidetzen. Baina bueno, komunitate bakarraren ideian sakonduz, ba nolabait elkartasuna, justizia soziala, premia gehien dutenen beharrei erantzuteko logikak eraiki behar ditugula ere, hori oso presente egonda eta logika horren baitan adibidez, gizarte politiken eremuan Errenteria izatea izan da azkeneko bi urtietan, nolabait gizarte politikan inbertsiorik handiena egiten duen estatuko herria, ez da, aitortza hori izan du azken bi urteetan Errenteriak, eta horre ere badago mezu, aitortza horretan badago oso mezu sakona injustu, ba, gutxien dutenen edo zaurgarrien direnen ongizatea bermatzea badala guztion ongizatea albidetuko duen zerbait. Ez da, eta beraz laguntzen du nolabait ba, komunitate bakarraren ideia horretan. Beste printzipio garrantzitsu bat izan da ahalden neurrian konsensua lantzea. Eta horrek badauka ahalden neurrian konsensua lantzeak badauka hain justu bueno, ba, mezu garrantzitsu bat edo mezu pixuzko bat herritarrei transmititzen diena ekintzaz nolabait hitzez arago, ez? Ekintzaz nolabait lubakietatik arago jarduteko ba, garrantziaren inguruan, ez bakarrik diskurtsiboki, baizik eta ekintzaz eta beraz hori ere izan da alden neurrian konsensuz aritzea, bueno, ba, gure udalgintzaren printzipio garrantzitsu bat. Eta bestetik herri errelato positibo bat eraikitzen alegindu, ez? Nolabait jendearen atxikimendua herri zen hori indartuko duena, bai? Eta gero bada, bueno, esango nuke bost elementu horiek izan direla udalgintza gure azken urteetako udalgintzaren logika eraiki dutenak. Pixka bat lehen esaten nuenaren ildotik
hoiek dira pandemiari aurre egiteko gure politika gintzaren edo gure udalgintzaren logika eraikitzeko presente eduki ditugun elementuak, eta gero bada beste elementu bat nolabait mai gainean jarri nahiko nukena, izan duena ere garrantzia gure udalgintzaren baitan, eta bueno, bada nolabait pandemiaren testu inguruan urgentziak handiak eta larriak izan diren neurrian, bueno, kompetentziak edo eskumenak alde batera uztea, ezta? Eta hain justu eskubideak edo oso premiazkoak diren edo larriak diren egoerak eman direnean, bueno, kompetentziak edo eskumenak alde batera utzita, nolabait erantzuteko, bueno, erabaki irmoa, ezta? Egia da, pandemian zehar egin dugu adibidez, hezkuntzarako eskubidea bermatze aldera, lehen aipatu dudan ordenagailuak eta interneta behar zutenen eskura jarriz, baina bueno, bada bestela ere, bueno, hainbat eremutan hartu izan den erabakia, ez? Eta bueno, aurretik adibidez, pandemiaren aurretik adibidez, indarkeria matxistaren eremuan, arreta psikologikoa eta juridikoa eskaintzea bai da, bueno, bada nolabait eskumenaz gaindi, bueno, udalgintzatik hartzen den erabaki bat premiazkoa den edo eskubide urraketa bat suposatzen duen egoera baten aurrean jardutea, ezta? Orduan, bueno, horrek aukera eman digu nolabait azkartasunez eta modu egokian, bueno, oso larriak izan zitezkeen egoerei aurre egiteko. Eta bueno, amaituko dut ideia batekin, bueno, nolabait aipatu dut, ezta? Ez ditugula logika ezberdinak baliatu edo printzipio berdinen gainean eraiki dugula udalgintza, eta nolabait beharrak ageriago edo urgenteago izan diren neurrian ere gure udalgintza egiteko modua nabarmenago edo ageriago geratu dala, baina esango nuke baita lehen hasieran pasadan esan dudan ideia bat, eta da gure jarduteko moduak, gure azken urteetako udalgintzak ere herritartasun berri bat eraiki duela, ez? Eta bien baturak azkenean urteetako udalgintza eraldatzaileak gehi horren baitan eraikitako herritartasun berriak nolabait posible egin duela pandemia honi, bueno, aurre egiteko edo pandemia honi aurre egiteko eraiki dugun egitura edo dispositibo hori eraiki ahal izatea, eta bai baita ere transmititzea nolabait ez dugula behar bada txertorik izango nolabait birusari aurre egiteko, baina nolabait birusaren ondorioei aurre egiteko txertoa badugula, ez? Eta txertori nolabait komunitatea bera dala, ez? Orduan, bueno, ziurgabetasuna aipatzen zan lehen, eta justu ziurgabetasuna ikaragarria den garaiotan nolabait elkarri erakutsi diogu elkar zaintzeko pres gaudela, ez? Eta hori bada ziurtasun bat, bueno, bizitzen ari garen garaiotan indarra handia daukana. Ni uste eta izpegia dena esan dula. Eta agian hainbat ideia igual errepikakorrak geratuko dira, eta beraz, bueno, ikusita pixka eta atzo hitz egiten unean ere aizpeak nundikane enfokatuko zuen bere saioa, bueno, pixka ere jokoet zer hortan igual ere indarra jartzea, pixka bat osagarri izateko, ez? Bueno, zer baino lehen, eskerrik asko Jakin eta Ueri, jardunaldi benetan bikain eta aberatsa hauetan, ez, bi herri hauetan pandemia honetan egin dugun kudeaketari toki egin diozuelako, eta batez ere toki egiteaz gain balioan jarri dezutelako, ez. Izan ere, gurean ere uste zerbait balima da inurri lana da. Usurbil ez da errenteri, usurbil normalean ez da egoten komunikabideen foku eta prismatik at gaude, ez bada ezer larriri gertatzen edo erraustegia ez bada, baina normalean ohiko jardunean gu komunikabideen begiradetatik at gaude,
gure estiloek, nola baite gure ikuspegiek, lan egiteko moduek, ez diogun, diodamezela komunikabideen begiradetatik urrune egoten dira. Eta aizpeak esan duen bezala, nire ustez pandemia honen kudeaketan ez dugu orain arte egin ez dugun ezer egin. Ez, nire ustez, bueno, ezer egin baino gehiago ohiko klabetan jardun degula, hori esan nahi, ez orain arteko estiloan, orain arteko udalgintza ereduan, aizpeak esan duen bezala, aritu gea eta agian orain ba, are ageriagoan geratu da, ez. Ia da, ba, sekula ba, lehenago bizi gabeko eta sekula biziko ez genuela, ez, imaginatzen ez genuen egoera baten aurrean gaude, goizean esan da, prebisiblea zela hau, ez da, ninoa beiraneon, baietze esan nuenean, zientzia komendio ez hau prebisiblea zela, ba, despistatu nitzan hor momentu hortan, Xabierri lekuko hartza erabaki nuenean, ba, baino hori ez, aurretik esan bezala, ba, inoiz azken hamarkada luzeetan, inoiz ezagutu gabeko osasun krisi larri baten aurrean gaude, eta oraindik goiz bada ere, ba, zehatz-mehatz jakiteko zer datorkigun, Josebari entzun da ezer honik ez, baino ez, indikadore eta aurreikuspen ekonomiko guztie diote benetan parez pare daukaguna ba, krisi ekonomiko latza dela ez. Baina, bueno, edo nola ere etorri den horri eta inkluso datorrenari ez, nola erantzun ba, argi izan dugu guk ere ez, usurbilen, nola erantzun ba, batez ere kolektibotik. Nola erantzun ba, modu kolektiboan, ez? Komunitarioan. Izan ere nik uste ikusi degula, ba, ikuspegi komunitario horretatik erantzutea posible ezezik, ba, beharrezkoa ere badela, eta nik behintzat ba, krisi garaio honetan uste dut ere zimestekoa dela, ba, gizartea eraldatzeko grina mantentza, ez? Krisialdi gorra izanagatik ere, ba, bere txarrenean, ba, aukera hobea edo aukera ezin hobea eskin dezakelako, ba, aizpeak esan duen bezala komunitatearen garapen jasangarria sustatzeko, gertuko komunitate hori berrindartzeko, eta komunitate sentimendu hori ere auspotzeko, ez? Azken batean zer da komunidadea, elkarren ongizatea zarduratzen ez den ba, jende taldea baizik, ez? Elkar zaintzen duen gizaki multzoa baizik, ez? Eta horregatik, ni uste dut ez da zuzen ere horregatik piztu da ere krisialdi honetan, ez? Elkartasuna, ez? Nola piztu da elkartasuna jende askorengan. Jon Maia kantatu zuen, ez? Txarrenari onen atera bertzaiola, eta ni uste gure aldetik ba, horretan sai hartu gehala, ez? Gure onena ematen, eta jendearen onena zukutzen ere, ez? Nola baite, aletzen. Eta ne ustez, ba, horretan jarri izan dugula indarra lehen egunetik garapen komunitarioa bultzatzen, batez ere erantzunkidetasunaren ikuspegitik, elkarzaintzatik, elkartasunaren ba, zoru edo eraikuntza komunetik, eta batez ere eragi ezberdinen lankidetza markoetatik, ez? Ba, izpeak adierazi duen bezala komunitatea lantzeak, komunitatea eraikitzea dakarrelako eta berarekin dakarrelako ere herri batek ezinbestean behar duen kohesio soziala, ez? Eta nire ustez, ba hoxe da benetan errezeta, horixe da lanabesa, leno erramienta kaxa aipatu du Jakinek martxan jarri duela lanabesak, bueno, ba, nire ustez ez dago lanabese hobeagorik, ba, dimentsio honetako pandemia eta hortik eratorri den eta eratorriko den krisialdi honi aurre egiteko, ez? Izan ere, ba, hori lortzen badugu, ba, nire ustez ez dugu bakarrik lortuko pandemia bati aurre egiteko gaitasuna handitzea, gaitasuna izatea, ba, guztiok hobeto bizitzeko baldintzak ere eraikiko ditugulako, eta horretan datza nik uste, ba, gaur egun bizi dugun distopiatik urruntzea, eta benetan utopia errealak sortzea, ez? Lehen esan dut ez gara aritu ere ez ezer berririk egiten klabe berritan, baizik eta azpimarratu nahi dut ere, ba, gure herrian Usurbilek aspaldidanik udalgintza eredu irikia landu duela, eredu parte hartzailea landu duela, nagusiki eredu eraldatzailea landu degula, hitz bakarrean esan da demokratizatzailea landu duela urte luzeetan, politika publikoak ba, herritarrekin eraiki ditugu,
politika publikoak herritarrekin eraikitzen ditugu, eta herritarrekin lan egiteko ohitura hori beraz, ba ez da ezer berria, ez da ezer gaurkoa, baina frogatu izan dugu, ba gobernantza eredu horrek krisilatz honetan, ba funtzionatu duela. Eta ez soilik funtzionatu, ba gauzak ere lan egiteko modua erraztu egin digula. Ia zaila zena eta dena, ba erraztu egiten dula, ez? Ni uste momentu batean ere izpeak ideia hori azpimarratu duela, ez? Ta erraztu du, ba ni ustez, ba bueno, ba marko komunak izateak ba eraiki laguntzen duelako, pues herritarrek, herriko elkarteek, herriko kolektibo ezberdinek, ba modu naturalean udalean ekarpena egitea eta gu ba ekarpen horri bide emateko eta guztion lana egituratzeko, ba artikulatzeko gai izatea. Beraz, hala ere, bueno, garbi dut ere komunitatearen eraikuntza asmoak ezin dula soilik diskurtso utxalean geratu. Horrek ba jendearen eguneroko bizimoduan ba eragina izan behar duela, are gehiago ba garai hauetan, ez? Garai zaila hauetan, ba krisi ekonomikoaren ba eragina modurik ba zitalenean eta gordinenean azalduko den garai hauetan, ez? Jendeak palpatu behar du, jendeak sentitu behar du eta jendeak benetan jendearen eguneroko bizimodu hortan eragina izan behar du, ez? Eta bueno, aizpeak esan duen bezala, ba gure kasuan ere noski lehen unetik ba kolektibo zaurgarrienengan jarri dugu begirada, baina kolektibo hoiek ere hortze zeuden. Esan guzti hau gertatu aurretik ere, krisiaren aurretikana ere, ba egoera zaurgarrenean zeuden kolektiboengan jarri dugu begirada. Eta esan berdet, ba udalok bueno, bintzat nere inguruko udalok hor jarri degula esan bezala arreta lehen unetik eta batez ere beste inoren zain egon gabe jardun degula, ez. Ziurgabetasuna da bilkigua otika ora, iratik esaten du, ez, ziurgabetasuna badala zerbait paralizantea. Bere horretan ekiteko oztopo badela, ni uste guk ez degula izan demorarik ez da blokeatzeko. Ez nola ala blokeatzeko demorarik izan gabe erantzune egin behar izan dugu eta esan bezala udalok beste instituzioi uste dute aurre egin diegula, aurrea hartu diegula eta gainera ba oso modu oso baliabide mugatuekin eta egoerak ala aginduta, urgentziak ala aginduta kompetentziez haratago, ez? Ni uste dut udalo kasu honetan gure kompetentzikoek ez ziren gai askotan ere aurre hartu eta egoera hoiei erantzuten saiatu gehala, ez. Gaur ere Marioren atalean gobernantza hitz egin du, azken aste hauetan gobernantza partekatuaz asko hitz egin da, kolaboratiboa deitu diozu duzuk. Bueno, nik esango nuke ez dakit aizpeak nola bizitu duen, baina ni behintzat esango nuke udalekin ez dala gobernantza partekaturik egon, ez? Eta hori, bueno, ba, garaie hauetan tokiko kudeak eta kalako garrantzia duen sasoi hauetan, ba, nik nabarmendu nahi dut hori, ez? Udalekin ez dela inolako kudeak eta partekaturik, inolako kolaborazio markorik egon. Eta atik, ba, diktadura soberanoa deitu dio Mariok, bueno, ni beste hitz batzukin esan nahi nuen hau, autoritarismoa benetan egonda bertikaltasuna, egonda aitakeria, nik ala bizitu izan dut. Goitik berako politikak izan dira nagusi, batez ere, bueno, bai itxialdian eta zer esanik ez, bai itxialdia ba arintzeko faseetan, ez? Danontzako izan da arrasa tabla. Ez da eta erabaki gehienak ba esan bezala berandu iritsi dira, gaizki iritsi dira eta askotan kontra esanez beteak etorri dira. Kasu askotan gehienetan oso irizpide orokorrak eta udaloi tokatu zaigu irizpide hoiek, erabaki hoiek edukiz janstea, koherentzia ematea eta batez ere herriko sektore eragile kolektiboekin lantzea, ez. Leno aipatu da Marioren interbentzioan aipatu du hiru erantzun posible zeudela.
Niri askotan gogoa sentitu dute erantzun ere mitikoa mateko, alegia ies egiteko, baino justu hirugarren bide hori hartu dugu, ez? Baikortasunaren eta baikortasun aktibo horretatik uste dut erantzun diogula udaletik eta hasiera-hasieratik lehen unetik ba herritar eta eragile danarekin egin ditugu aurrez aurreko bilkurak eta bide eta egoera zail hau arintzeko, hori da hitza, laguntzeko, arintzeko ekimenak, proiektuak eta estrategiak landu ditugula, ba desberdinen arteko ez, artekotasun edo tartekatu zen hori bide emateko espazioak sortuz ez. Eta horretan esan berdet, ere ba guzti hau aparteko laguntzari gabe egin degula, udalok ez dugu aparteko laguntza ekonomikorik jaso artean. Eta laguntza ekonomikorik jaso ez, eta gainera laguntza ekonomikoak gutxitu intzaizkigu, kendu intzaizkigu, eta hortan oso nabarmena da, bueno, erabaki larriena da, nola ez, foru funtsarekin hartu duten erabakia. Gipuzkoako foru aldundiak alde bakarrez erabaki du aurtengo 2020ko aurrekontuetan, 120ko murrizketa bat egitea foru funtsari. Horrek, ba, aurtengo aurrekontuetan suposatuko duen guztiarekin, eta hurrengo urteetan ere suposatu dezaken guztiarekin, ez? Eta erabakia bare ulergaitzagoa egiten da, ba udalok garenean herritarrengandik hurbilen gauden erakundeak, ez? Justu igual momentu honetan da udalok batez ere babestu behar diren erakundeak, lagundu behar diren erakundeak eta kontrako haizeak datoz tamalez, ez? Beraz, bueno, esan dudan bezala, lehen unetik izan ditugu hartu eman etengabeak. Martxoaren 12an esango nuke nik hasi zela udana. Ba, orduan jakin genuen Arabako ikastetxeak itxi egingo zituztela, urrengo egunean Gipuzkoa eta Bizkaiko ikastetxeak ere itxiko zirela jakin genuen. Eta, bueno, netzako xok bat izan zen, eh? Handik bi egunera, etorri zen Pedro Sánchezek agintzea, bueno, alarma egoera dekretatzea, ez? Eta, bueno, ba, bi egunetako, bueno, ba, ez dakit garrantzia emango diozuen, baina ikusteko egun horietan, bueno, nere agenda da, baina seguru nago aizpearen agenda ere izan zitekela, ez? Goizeko 10etan, herriko jubilatu elkarte taberna arduradun eta eile apaindegietako arduradunekin bilera, ez zarretxe guztiak eta zarretxetan ematen ditugun zerbitzu guztiak bertan bera geratzen zilera jakinerazteko, handi bi ordura 12etan hezkuntzako eragile guztiekin, ikastolak, eskola txikiak, oinarrizko lanbide eskola, Zubietako lanbide eskola, eskola kiroltako guztiekin bilera bat, jakin gabe oso ondo artean zertzen zetorrena, zertzen egoera, baina bueno, momentu haietan, ba elkar babesteko, elkar animatzeko balio izan zuten, ez momentu horretan ezer proposatzeko, baina oso garrantzitsuak izan ziren ere ustez, lehen ordu haietan izan genituen hartu emanak, ez? Arratsaldean gauza bera kultur esparruko talde eta eragile guztiekin, ondoren kirol eremuko guztiekin, kirol klubak, kirol jardura guztia bertan bera geratzen zelako, eta ostiral goizean, herriko dendari eta merkatariekin, sektorez saila, eta arratsalde hortan, gogoratu Sagardotegi temporada bete-betean gendela, sasoi hartan, eta arratsaldean tabernari, jatetxe, ostalaritza eta Sagardotegiekin ere bilera, bueno, badierazteko, itxi behar dugu, ez esan, orduan, benetan, bueno, ba, bi egunetan izan zen eromen bat, zenbat jende, zenbat herritar, zenbat kolektiborekin aldi berean biltzea, ez, baino osoikoa, esan, gurean egin beharrekoa, eta lehen esan dugun bezala, ezoikoa ez ginen egiten ari ezer, eta zenbat eskertu zuten, ez, momentu haietan. Eta larumata izan zen, eta hau ere oso gogoan dut, ia egun osoa pasatu genuen Bolondres areari forma ematen, ez. Udaletxeko pleno aretoan, 25 lagun inguru bildu ginen, udal gobernuetako zinegotziak, oposizioko zinegotziak, merkatari dexente, Bolondres area martxan jarri nahi zuten herritarrak, eta udalangileak, ez, guztira, esan bezala, bueno, egun bitxia izan zen, 25 lagun bilduan pleno aretoan, Bolondres are honi forma ematen, eta lortu genuen 24 ordutan,
ba, oso dinamika interesantea, bueno, gero ia da herri askotan ez jarri zelau martxan, ba, herriko merkatari, udala eta herritarren artean ez gai izan ginen esan bezala 24 ordutan honi forma eman eta izugarria izan zen, ba, deialdia publiko egin eta bi egunetan, ba, 125 lagunek ematea izena ekimen honetan parte hartzeko, ez? Nik esango nuke, ba, gure herrian inoiz egin den ariketa komunitario eta solidario haundienari bide eman geniola orduan, ez? Eta ekimen honen helburua argia zen, adinekoak babestu eta zaindu, ez? Ba, batez ere ikusi dugun bezala, ba, virus honek gehien erasan, gehien kolpatu duen kolektiboa izan delako adineko personak, ez? Eta ordutik, ba, lanildo ezberdinak jarri genituen martxan lehen egunetik, lehen aste hoietan, eta batez ere gure buruari egiten genion galdera zen, guk esgenekin zertzen pandemia bat kudeatzea, baina bueno, zeintzu dira oinarrizko behar sozialak, ez? Nolabait, oinarrizko behar sozial hoien zerrendatze bat egin genuen, eta beraz gure buruari galdetu genion, eta udaletik nola lagundu dezakegu, ez? Eta horrela, ba, urgentziaz, hasi ginen, urgentziatik tiraka, ba, neurri ezberdinak hartzen, horre, badakizue, ba, batetik, bueno, elikadura bankuak itxi ziren, egun batetik bestera, bat batean, horrek herriko gure herrian ere beste herri guztietan bezala hainbat familiak ba oinarrizko hainbat familiaren oinarrizko elikadura ba kolokan jarri zuen zalantzan jarri zuen eta egoera horren aurrean ba berriro ere eremu horretan lanean ari diren taldeekin nagusiki herriko karitasekin elkarlanean ba ezoiko diru laguntza bat ezoiko diru laguntza berezi bat jarri genuen martxan gai izan ginen 10 egunetan diru laguntza berezi bat martxan jartzeko ba herritarrei oinarrizko elikadura hori bermatzeko alarma egoerak iraunduen 3 hilabetetan izan da martxan eta esan berda herriko 32 familia jaso zutela eta eraberen bueno ba beste ekimen garrantzitsu bat errenterin ere egintzena, ba isolamendu egoeran itxialdi horretan zeuden herriko adinekoen bakardade hori nolabait zertxobait arintzeko asmoz sostengua gure babesa gure laguntza emateko helburuz, bueno ba bi alditan itxialdiak iraunduen zer bi alditan jarri ginen egin genizkien telefono deiak ba gure herriko 75 urtetik gorako pertsona guztiei. Alegia 2204 herritarri egin genizkien deiak bi egunetan 800tik gora dei egiteko ba, gai izan ginen eta baita ere ba etxe maskarillak banatzeko ere ez eta zentzu horretan ba azpimarratu eta goraipatu nahi dut ba udaleko langileen konpromisoa osea krisi honetan udal langileek adierazitako konpromesua egindako lan esker hori gabe, ba nekez egin genezeken alakorik esan bezala deioaien ardura bai udal gobernuko kideok eta 22 langileek egin zutelako, ez? Gero dei hoiekin aparteko sare bat antolatu genuen eta dei hoiekin ba Bolondresen saretik jarraitu genuen baino lehen dei hoiek udaletxetik udaleko langileek udaletik egin genituen, ez? Eta egia esateko ba ez daukat astutzeko ba eguna haietan herriko adineko personengandik jeso genuen berotasuna eta jaso genituen eskerritzak. Gehien errepikatu ziren hitzak eskerrik asko nirekin gogoratzagatik. Uste oso adierazgarria. Herriko pertsonek oraindik emozionatzen naiz egia esan. Gogoratzen naizenean. Beste neurri bat indarkeria sexista pairatzen ari diren emakumeentzat ere izan zen, ba batez ere euren etxetik berehalakoan irteteko beharra zutenentzat bi etxe egokitu genitun eta esan behar da, ba bueno, badakigu ez, etxea ez dela toki segurua emakume askorentzat. Eta tamalez ba gure aurreikuspenak ba bete egin ziren izan ere ba itxialdia hasi eta aste gutxira egun gutxira jaso genituelako ba urgentziazko bidei larri
euren etxetik ateratzeko eta etxe hoiek egokitu genituelako gai izan ginen egoera hoiei erantzun eta emakume eta familia haiei irtenbide bat emateko, ez? Eta bueno, herritarrak zaintzeko beste adibide bat jarri nahi nun izan zen hondakinen bilketa. Ba, hori ere herritarrak zaintzeko bilketa berezi bat abiatu genuelako, ez? Kutsatuta edo gaixorik edota kuarentenan zeuden herritarrentzat, ba hondakin bilketa berezia jarri genuelako martxan, eta esan behar da, ba inoiz inon sortu den protokolo bat sortu zuela Usurbiligo udalak, eta gainera ba Espainiako ingurumen ministerioak eredu gisa hartu zuena eta hala eskatu zuten herri eta udaletara ba bideratu zena, ez. Eta hor, bueno, pues esan berdet ere lanketa handi bat egin genuela udaletik zerbitzu publikoak mantentzen, ez. Dena itxi egin behartzen sasoi harretan, harretan hartan ba lana handia egin genuen ba herritarrek berregokituta bazen ere eta gaur egungo baliabide digital eta teknologiak baliatuta herritarrei zerbitzu publikoien eskaintza mantentzen, ez? Eta hor, bueno, pues azpimarratu nahi dut esaterako bai gaztelekua, bai harremanitzek bideratzen dituen ezkidetza programak edota 65 urtetik gorakoei zuzentzen zaien esperientzia eskola ba eskaintzeko gai izan gehala eta hor ba apustu garbi bat egin genuelako ba zerbitzu hoiei eusten, ez? Eta alabeharrez ba itxi behar izan genituen zerbitzu hoietan lanean ari ziren ba langileen soldatak ba uneko unean mantentzeko ba negoziazioak ere ba pentsatzen dut errenterian ere ba enpresa hoiekin, ez? Eta bueno, bukatzen jungo naiz, askoz gehiago neukan esateko, uste du ja igual pasa naizela, baina beste adibide bat jarri nahi nun eta umen eguna. Itxialdian umen egun antolatu genun. Ba, gure ustez aipatu ditugun kolektibo zaurgarrienen artean umeak ere badaudelako. Ni uste dut itxialdian kolektibo ahaztua izan direla umeak, eskubideari gabeko kolektibo bat izan dela. Aste luzeetan kalerik zapaldu etzuen kolektibo bat izan zela. Eta horregatik ba egindako nolabait alegin hori eskertu eta aitortza publiko bat egina izan genien umei. Eta esan behar da ba egun bikaina izan zela. Herritar guztiok unkitu gintun eguna izan zela. Eta nolabaite ba zerbaiten parte, zerbaiten ba kolektibo eta komunitate baten parte sentiarazi gintun eguna izan zela, ez? Behin lehen egun eta aste hoietako neurri haiek, urgentziazko neurri hoiek abiatuta, esango nuke aste santuen bueltan horren kokatzen denetzako inflexio puntu bat ikuste genuen, hau luzerako doa. Eta hor jadani ba nolabaite lehen uneko xokori gaindituta, ez, arnaz luzeko proiektuak sortzen eta diseinatzen eta martxan jartzen hasi ginen. Jadanik itxialdia igarota ba ikusten genulako gure herria nolabaite berraktibatzeko unea iristen zala, gure herria bizi berritzeko aldia iristen zala, eta albalimazan gure herria oraindik eta bizi garriagoa egiteko unea iristen zala, ez? Eta hor, ba, gertukoa eta tokikoa zaintzea zegokigula, zaintzeaz gainera balioan jartzea zegokigula, suspertzea zegokigula, horrek azken batean ere elkar zaintzea suposatzen zuelako, ez? Bai noski arlo ekonomikoan, bai arlo sozialean eta nola ez baitare arlo kulturalean, eta pixka bat, bueno, ez, ba hori aintzat hartuz norabide horretan, ba lehen esandako aurrekontuen murrizketa tragiko honetan, ez, ba aurrekontuak ere birformulatu, birnorabidetu egin behar izan ditugu eta gure lehentasunak ba hor kokatu ditugu, ez, ba tokiko ekonomiaren, tokiko kulturaren eta tokiko gizarte babesaren zaintzan, ez. Kimen pila bat ditugu, baina bueno, ez ditut ja uste luzatu naizela eta ez ditut hauek danak aipatuko. Bakarrikan esan lehenago izan esan dut,
Ja, azken ideia batekin amaitu nahi dut. Aurreko urteko jardunaldietan hori ez, ba, iruditeria berrien bila aritu ginen, eta nik uste ba, krisialdi honek ba, eman digula ere iruditeria berrietarako aukera erreala ere ematen digula. Eta sistema eta eredu honen mugak inoiz baino ageriagoan geratu diren honetan, ni uste eta asko gehala, geroz eta beharrezkoagoak ikusten degula, ba, gizarte eredu jasangarriago bat eraikitzeko beharra. Eta uste dut, ba, momentua iritsi dela eraldaketarako potentzial hori askatzeko. Leno Josebak hitz egite zuen narratiba berriaz, alternatiba emantzipatzailerako unea iritsi dela. Bueno, gu gure txikitasunetik, gure tokikotasun horretik ikuspegi eraldatzaile horrekin aria. Batzutan hobeto asmatuko dugu bestetan ez hain beste, baina bueno, san ba narratiba berri hortan ba gure ekarpena egiten jarraituko degula. Mila esker. Mila esker, zuei, aizpea, agurtzane. Ba hori, galderarik edo iruzkinik balin badago. Mario? Egon pixka bat. Hau jarri eta etxeengo, ez da entzuten da ondo, bai. Alusiongatik besteik ez bada. Gobernantza aipatu duzu eta itzalian ere aipatu dut, ez da, gobernantza beste zenbait kontzeptu bezala, nolabaitu hain borrokan dagoen edo leian dagoen kontzeptu bada, ez da, beste zenbait kontzeptu bezala, komunitatea bera. Nik uste komunitatearen kontzeptuan ere nik uste oso definizio polita mandezula, hortzane, elkar zaintzeko presagoen jente taldea. Da la komunitatea, ez da? Eta horrek ja apurtzen du komunitatearen inguruan dauden beste zenbait definizio edo kontzeptu homogeneitate, kultural, identitario, linguistiko, bestelakoetan oinarritutako, ez da? Eta nik uste elkar zaintzeko prest dagoen jende taldea definizio hori zoragarria dela. Eta hain zuzen ere hitza bera da, komunitatea, baina komunitatea nola definitzen dugun, ba, noski batzuk modu batean, beste batzuk beste modu batean definituko dute. Gauza bera gertatzen da auzolan kontzeptuarekin. Auzolan bolo-bolo dabil, jende guztiaren agotan, baina auzolana ere modu batera edo bestera definitu daiteke, eta gobernantzarekin gauza bera gertatzen da. Eta horregatik hor, nik uste gobernantza teknikoki, bueno, esan daiteke dela gobernatzeko forma bat, ez jerarkikoa, horizontala, eta erabaki baten eragina jasoko duten guztiak biltzen dituen gobernatzeko modu bat, osea, zuek egin duzuena da gobernantza, gobernantza demokratikoa esan nahi dut. Eta beste zenbait ere mutan, ba, definitu diren gobernantza kolaboratiboak kakotxen artean, ez direla gobernantzak, ze eskema jerarkikoak dira, eta bakarrik biltzen dira norri batean, ba, bueno, ados dauden eragileak, edo marko ideologiko, politiko, ekonomiko berreina duten eragileak. Ez da, horregatik hor, nugu ustez, ba, direla kontzeptu batzuk erabili beharrekoak, hain zuzen, leian daudelako, baino eduki txukunez bete beharreko kontzeptua direla, eta nik uste zuek aipatu dituzuen adibide horietan oso oso garbi eta oso txukun betetzen direla, ba, zenbait teorikok aipatzen dituzten adierazle hutsak edo signifikante hutsak edo oraindik betegabeak daudenak. Ez da, eta horregatik nik usator lan politiko izugarria egiten ari zela eta zentzu horretan. Bestea da pixka gehiago galdera gisa planteatzen dizuet, ze bueno, politologo eta ekonomilarien birtute bat izaten da iragana aurreikustea. Eta previsiblea zala edo etzala esaten zenuen. eta bueno, ikusita gero, orain guri tokatzea egu esatea, bueno, hau ja ikusita zegoen. Hau ja idatzita, ikusita, kontatu da zegoen, bakarri falta zena zen gertatzea. Hau bagenekin gertatuko zala, eta bueno, normala. Kustu 2008 garrera. Hori gure lana izaten da ekonomilariena den bezala, ezta? Baina, iruditu zait, eta ez zure kasuan hortan, bizpizat hitz egin duzula iraganean, hau egin genuen, hau izan zan, bueno, hau bestea, previsiblea da, eta gaurko datuak eta gaurko egoera ikusita, previsibleagoa esango nuke, alde batetik egoera honek luzera joko duela, eta agian okertuko dela.
Eta previsio horretan, jakineko nuke bizkatzuek udal mailan ze previsio edo ze lanketa egin duzuen bizkat eskema gobernantza berri demokratiko horren hildotik iaia aurreikusita daukazuen zeo zer, jakinda zentzu diren mugak, ezta? Eta berriz ere, egoera okertzen balima da, ba, nolabait erabakiaren zentralizatzea eta vertikalizatzea berriz ere etorriko dela eta goitik etorriko direla aginduak eta margena pixkat eskasia izango duzuela. Ez bakarri margen finantziario ekonomikoa hori argi dago baietz, baita ere beste zenbait erabaki hartzeko. Ez da, eta ze punturaino aurreikuspen horietan margen horiek fortzatzeko gutxienik asmoa edo deliberua hartu duzuen. Igual argitzeko, Mario, egia da, justu nere azalpenaren bigarren zatia ez du kontatu neretzako hor bi aldi zeuden edo neretzako lehen egun eta aste haietan urgentziaz hartu genitu neurriak eta honestagit iragana den, baina gero ja aste santuak eta gero guretzako neretzako hor beste fase bat hasi zen eta esan bezala, bueno, ba zenbakiak kuadratzeko ariketa zaratago, ez, nola baite lehen esan dugun, herria berraktibatzeko asmo hortan, ba, arnaz luzeko, baia, egitasmoak martxan jartzen lehen esan dako norabide hortan, ez da, igual hori da orain niretzako momentu hortan, eta besteak, zerbitzu guztiak martxan jartzen, eta barrez. Egin dezun, bueno, galderari erantzun, egia esan, bueno, zaukat erantzune zuzenik, baino nik bai guzti hontan eta bai pertsona bezala eta bai alkate bezala eta askotan alkateon artean alkate eta autetxion artean egin izan ditugun bilkuretan, bueno, ba, sensazioa bazen eta lehen uste zukera aipatu dezula, ze margen daukagu bestelako espazio, ez dakit espazio edo deitu, ez? Eta hor ni uste dut barne kontra esan horrekin lanean aritu gehala ere. Zegia da ni uste dut hainbat eta hainbat gaietan gure almen ekonomikoek utzi gaituzten kasuetan behintzat gure udal esparruko kompetentziez gaindi aritu geha, ba, lehen lerroan jarri ditugulako behar haiei erantzutea, ikusita ba, beste erakundeen ez dakit gaitasuneza baino etzela iristen, jendeak oain behar du, orain behar du, eta modurik azkarrenean eraginkorrean erantzuteko udalak dira horretan. Eta horretan aritu geha, baina, bueno, egia da hor, bueno, badagola ni uste dut gogo eta interesgarri bat, leno uste norbaitekin itzeiten nun, hau da nasi genuen, esaten, bueno, honek amaiera egun bat zeukan. Ez, bueno, hau da bi hiru hilabeteako, pasako da, eta listo. Bueno, hau ja kontatu nahiz ez da laula. Hau ja, ez, ikusita gainera, azkenengo egun hauetan zer eta nola, bueno, hau izango da konstante bat, legealdi osoan ordun egoera berare oso aldakorra da eta ni uste dut ba hau konstante bat eta hau geratzeko iritsi denez zabat izatean ba uste dut badaukagula gogoeta bat egiteko ba gauzak beste modu batetara egin nahi degunon artean, ez, ba, eta kudeaketa goitik bera datorren vertikalismo hutsez jarduten duten enen arten guk ere hor zer egin dezakegun uste dut gogoeta hori egin beharko genukela egita izpeak. Bueno, nik esango nuke alarma egoera dekretatu zanetik azkartasuna izan da gure egiteko moduaren nolabait printzipio gidari bat. Izan da alik eta azkarren identifikatu beharrak, alik eta azkarren identifikatu kolektiboak, alik eta azkarren zehaztu, ez, hartzaileak, alik eta azkarren definitu zer dan eskainiko dieguna edo ze politika dan garatuko deguna, alik eta azkarren egituratu hori posible izan dadin eta jendeak laguntza edo babesa jaso dezan kasik, ez, hasieratik, ez. Adibide bat jartze aldera, guk talka plan bat egin gendun, pixkiat ikusita egoera luzatzen ari zala, aserako 15 egun horiek ez zirela inola ere izango, dendak itxita, ostalaritza establezimenduak itxita, enpresa batzuk itxita, zerbitzak itxita, talka, ondorio ekonomikoei aurre egiteko, talka plan bat jarri genuen martxan. Eusko Jaurlaritzak 3 milioi euro jarri zituen autonomoei laguntzeko, errenteriako udalak 1.700.000 euro jarri zituen.
eskaera egin eta astebetera jendea dirua jasotzen ari zan. Esan nahi, azkartasuna izan da gure printzipio gidaria, azkartasuna tramitazioan, azkartasuna laguntza gauzatzeko garaian, izan da, bueno, sekulako zurrunbiloa, eta izan da egoera bat eskatu duena, udalaren erabateko berrantolaketa, zerbitzuen erabateko berrantolaketa, politika berriak eraikitzea. Bueno, izan da, dena berdefinitzea, berdiseinatzea, berrerabakitzea eta izan da sekulako, bueno, ba, zurrunbiloa. Egia esan, horregatik esaten nuen ikasieran, ez dugula tarterik hartu, eseri eta esateko, bueno, zer gertatu da. Zer gertatu da, aste, azkeneko aste hilabete hauetan, ez? Eta nik uste dut orain, eta gero egia da, alarma egoera dekretatu zanean, konfinamendua erraza zankudeatzen, oso erraza. Araua garbi zegoen, jende guztia etxean zegoen, bai, erraza zan oso estremoa eta oso larria egoera, baina kudeatzen erraxa. Deseskalada hasi zanean, hor izan zan, bueno, ba, egia esan oso zaila, oso mezu kontra esankorrak geneuzkan, egoera oso aldakorra zan, egunean egunekoari erantzuteko baino ez ginen gai, eta oraindik horrela jarraitzen dugu. Oraindik horrela jarraitzen dugu, ez? Orduan, bueno, nik uste dut asko daukagula pentsatzeko, praktikak azken aste hilabetetan egin dugunari buruz pentsatu behar dugu eta ikusi behar dugu egin dugun horretatik guztitik zer geratzen dan eta zer hobetzen dugun eta zer baztertzen dugun, baino dimentsio askotan, udalaren berrantolaketari dagokionez, udal zerbitzuei dagokienez. Hemendik aurrera ukiko ditugun behar berriei dagokienez. Eta gero, baliabide ekonomikoak agurtzanek aipatu du, erabat aldatu zaigu testu ingurua, eta ez zaigu aldatu aurtengorako, aldatu zaigu datozen urteetarako. Guri behintzat, agurtzan eta biori agintaldirako panorama erabat, proiektu asko erabat aldatu zaigu. Ez da, orduan, asko daukagu pentsatzeko, baina ez dugu orain arte astirik izan, egon garelako murgilduta erabateko zurrunbiloan, eta zurrunbiloan murgilduta egon gara, hain justu hori erantzun nahi izan dugulako, gure burua jarri dugulako ere presio handi baten pean, eta benetan herritarren beharrei erantzuteko logika horretan, ba, egin behar izan dugulako lan, bueno, ba, egin dugun modura, ez? Eta orain dator, egia da, orain dator momentua pixkat gelditu esateko, bueno, ber, zer egin dugu, nola jardun gea, eta baita ere jasangarria haute dan, ez, eraiki dugun hau guztia. Ba, guk zaintza sare publiko komunitarioari dagokionez, 500 lagunen sare bat osatu dugu, 500 lagunek eman zuten izena gure herrian, ez? 500 lagun hoiei zer eskadakieke, zer eskadie zaiekegu, zenbateraino eman dezakete. Bueno, ba, hori guztia ez dakigu, ez? Jardun dugu, ba, ahal izan dugun modura. Ni uste gainera badaudela gogo eta interesgarri batzuk bat, ez guk ere aurrekoan, eta horbiera bat egin zen, eta orain zer, bukatu da babesare hauen egitekoa, zer egina. Nik hemen baneukan beste gogo eta bat, eta oso nabarmena geratu da, gizarte babesarekin benetan ditugun arazo estrukturalak, ez? Hemen esan da, pandemia hau izan dela biluzte bat, sistema agerian utzi dula, men urgentziaz neurri asko hartu behar izan ditugu oinarrizko behar hoiei erantzune alizateko, eta orain zer berriro elikadura bankuen beharra beharko dugu. Administrazio publikoek hori sostengatzen jarraitu behar dugu, dana lehen gora itzuli behar du, kale horrian zeuden persona haie gure kasua ez da, baino aterpetxe gune bereziak iriki ditugu persona horiek kalean egon ez zitezen, orain zer. Nik udaletxera, nik herritarrekin izaten ditudan itzordu asko izaten dira etxe bizitza arazoaren gatik. Pandemia hontan Eusko Jaurlaritzako etxe bizitza sailak atera zitun diru laguntza berezi batzuk parke publikoan zeuden etxe bizitzen alokairuan laguntzeko. Gure laguntza sozialen udaletan gizarte larrialditarako laguntzak kudeatzen ditugu. Askotan motibua esan bezala alokairua ordaindu ezinik dauden
persona horiek motiboak gizarte larrialdietarako jotzeko arrazoia hori izaten da. Bueno, aste honetan ez, ateratzen zen azterketa bat, ba, gure soldataren 160 edo ez da gizintzen datua zehazki bideratzen degula alokairu sozialerako. Ba, claro, alokairu sozialerako ez barkatu alokairurako hori bideratzen maldegu, ba, normala, ez, personak elikadura bankoen beharra izatea. Berez, gizarte babesa sistema honen arabera dio, ba, gaur egun ematen diren laguntza sozialekin jende guztiak bere elikadura bermatua duela, ez. Baina ikusten dugu errealitatean ez dela hala elikadura bankoen beharra dutelako. Orduan galdera da, ikusita ordaindu ezinik dauden alokairuen zergaitik etzaio behingoz etxe bizitzaren gaiari adarretatik heltzen. Hori izango litzateke benetan alokairuaren prezioa mugatuko balitz, merkatu librean dauden etxe bizitzen prezioa mugatuko balitz, arautuko balitz, laguntza sozialak beste zerbaitetara bideratu ahalko genituzken, eta ordun bai, hori da benetan, ordun eustet, esaten degunean benetan biluzik utzi duela ezoiko laguntza batzuk bideratzen ari gea, eta ni horren zean naiz, nola baite sistema honen petatxo gixara. Eta ala gertatzen da, nigu Karitasekin bildutan gendenean, badakigu petatxoa jartzen nahi gala. Baina bia da eraberen, ba, udalotatik oso mugatua gaude benetan, naiz eta gure eskumenak mugatuak diran, baina, bueno, ba, benetan dauden arazo estrukturalak aina handiak direnez, ez, ba, norabide honetako edo dimentsio honetako bestelako erabaki batzuk hartzeko, ba, eskuak ez dakit eskua lotuta ditugun, ez dakoago margenik, esango nuke, ez, eta niretzako, ba, larrien atxe bizitzaren gaia da, ez, benetan gai horri adarretatik helduko balitzaio, ba, bestela era batetara eraiki ahal izango genukelako gizarte sistema, gaur egun daukagun sistema. Bai, bueno, hemen mailaren atzean bi alkate dauzkagu. Entzulen artean nik alkate hori bat baino gehiago hori ikusten dut. Eta ia gogo amaten du horiei galdetzeko, ez da? Hau dena etorri denean zer sentzazio izan zituzten alegia. Ederra librada izan duguna, edo. Baina, bueno, nire bat uste, gero ez da bai da foruan horretaz hitzekin, ba, horren etzaituzte kompromiso baten jarriko, baina bai, horrekin bai, ba, kaso, ba, balio gehiago, ahondiago eman oraindik, ez da? Ba, hor, rol horretan aritu zareten hori eta zaudeten hori, horren txemario gaztaten zuen bezala aurrera begira ere, datorki egunarekin. Eta, bueno, ba, eskerrik asko berriro, bioi, ba, zuen hitzagatik. Eta, bueno, ba, saioari, gaurko jardunaldiari azken puntua emateko, bueno, eztabaida foroa deitu diogu, pixka baten artean, zintzilik geratu zaizkigunak edo lotu nahi ditugunak. Ez daukagu protokoloz betetako eguna eta saioa izan da, baina horrengo, honetarako ez daukagu protokolo berezirik. Ezin dugu gehiegi mugitu ere gu, baina, bueno, alegia ezin dugu boro bil bat egiten hasi, edo gauza arraroak egiten hasi egitura alakoak, baina, bueno, gutxienez egin dezagun pixkat hemen gaudenok pixkat buelta eman, ez dugu lortuko batzuk bestei bizkarra ez ematea, edo agian hor zaudetenok pixkat ere pixkat igual itxi, pixkat distantziak edo mantenduz, ba, hori, ba, bueno, batzuk pixka bat erdian geratuko zarete, baina, bueno, ez dinda, ez gera. Baina, bueno, denok barrura behira jarriko gera.
denok barura bira bai. Ez da erraza, mikrofono bakarra daukagu denon artean erabiltzeko, erabilera eta erabilera artean ba, garbiketa, gutxieneko garbiketa bat egin behar zaio. Baina, bueno. Ja, horretan ere adituak bihurtzen ari gara. Ez daukagu aurretiko gidoirik, baina bai... denogia hemen gaude bai islari bai entzule online onlinetik jarraitu gaituzten lagunak ere hor daude atestuan orduan besterik gabe hitza irekiko dut alegia bai islarietako batek zerbait ba nabartu nahiko balu edo bai berak esandakoari edo bai beste norbaitek esan duenari edo eta baita ere ba bueno egunean zehar ba hitz batzuk hartu gabe edo geratu direla ere ikusi dugu ta bueno ba hortik ere abiatu gaitezke pixka bat ba zeue bueno besoa altxatuz eta mikrofonoa pasako zaien dizuegu eta bueno ba hori dena delako iruzkina edo galdera egin dezazuen. Onlinetik egin dizkigute galdera batzuk eta bueno ba ari horiei helduko diegu ea zer ematen duten. Bueno, horrena Mariorentzat eta idatzi bezala irakurriko dute. Katalunia prozesu independentista. Urriak bat urteetakoa goranzko joera. COVID-19a izurritea. Bat batekoa. Bietako zeinek markatuko du gehien komunitatea. Lehen esan dut politologa nintzela, baina politologo bersolaria oainik naiz kategoria horretara naiz oainik heldu. Eta gitsa da holako kalderetan improvisazioa da nik uste etor izpide bakarra. Esan da daukat gainera beste leku batzutan, COVID-a pasada pasako dala, virusa pasako dala, krisia bere pasako dala, luzea, gogorra izango da, baina betiko gaiek hor jarraituko dute. Eta Kataluniakoa, eta Euskal Herrikoa, eta azkenean buru jabetza errebindikazioa basteko eta behin estatuan dauden nazio desberdinen aldetik, hori hor egonda gutxini 200 eta piko urtetan eta hor egongo da. Horrek esan nahi du nik uste astinduak izan daitezkela gogorrak, hauxe oso gogorra izan da, baina Kataluniako egoera ez da ez bideratuko, ez desbideratuko, ez ahaztuko eta ez gaindituko nire ikuspegitik krisi honengatik. Izan dira ere horrelako antzeko egoerak askotan, bueno, pentsatzeko zirenak agian, ba bueno, desbideratuko zutela jendearen arreta eta kezka, Eta bueno, gogoratzik bestek ez dago Rambletako atentatu famatura, oso momentu klabean gertatu zena eta astindu izugarria izan zen Kataluniantzako, Bartzelonantzako eta hala ere, 15 egunetan gai hori liseritu zuen Kataluniako herriak. Nik uste hau ere modu batera bestera liserituko dala. Eta momentu honetan agian kezka gehiago dago gai honek izango duen eragin politikoan eta momentu honetan alderdi nagusien artean dagoen lehian eta prozesa edo egoera politikoa nola bideratuko ote den hortan eta ez horren beste COVID-ak eragindako krisian. Besteak beste lehen guztiak aipatu dute beste elementu bat, eta da krisi biologiko hauek ze punturaino eragin sozialak badituzten noski, eta astintzen dute gure egunerokotasuna, gure rutina, gure normaltasuna. Baina krisi biologikoak diren neurrian ere badaukatela bide paralelo bat, neurri batean krisi politiko, batez ere egiturazko
hauekin lotura zuzenekorik ez daukatena, ezta? Da nire ikuspegitik hortaz pasako da edo pasatzen ari da edo pasako da COVID-aren krisia eta bere hortan jarraituko du Kataluniako egoerak. Hortaz astinduan ikustet herri bezala gogorragoa izan dala izango dala bestea ezagutzen duguna COVID-arena baino. Horrek ez du esan nahi eta egia da guri ere hori badagokigula, bizkatasunarketa hori egitea. Ze punturaino jendearen kezken artean zein izango dan jendearen kezka nagusia datozen hilabeteetan. Edo ze punturaino kezka nagusi hori bideratuko dan edo uztartuko dan burujabetzaren kezka orokorrago batekin. Neurri batean hemen ere, bueno, ikusten aipatu duzuela, ezta? Udalek daukaten arazoa erabakimenari dagokionean. Nork erabakitzen du? Nork erabaki behar du krisianen gestioa, kudeaketa? Nondik erabaki behar da? Eta nola? Erakunde bakarrik, erakundeak eragile sozial, eragile ekonomiko, herritarrekin. Hortaz, hor gakoa izango da, bai Katalunian, eta segurunik baita gurean ere, ia gaitasun nahikoa dugun, krisi hau ere, marko orokorrago batera ekartzeko. Eta marko orokorrago hori azkenean da, buru jabetzaren marko orokorra. Ez da gertatzen zaizuna, baizik eta nola kudeatzen duzun, eta nork kudeatzen duen daukazuna arazua. Eta hori nabarmen gelditu da, birusaren krisiaren kudeaketan ze intentsitatearekin estatuaren edo estatuen ikuspegitik behin eta berriro berretsi den, bueno, bai, birusak ez dauka mugarik, hemen arazo globala da, baina Moncloak hartu ditu erabakiak. Ez ditu OMSek hartu edo eragile global batek, ezta? Horregatik hor gaia hor dago eta gaia burujabetza da. Hontan ere ez noski erabat, baina burujabetza. Beste kontua da burujabetza horren kezkan eta kezka horri aurre egiteko jendeak guztiok sinistu behar degula benetan marko hori esanguratsua dela. Eta politika sozialak ezin direla bideratu modu egokian burujabetza hori ez da animada planteatzen mai gainean eta burujabetzarekin batera nola hartzen diren erabakiak. Eta nik uste udalen esperientzia nabarmena izan dela, oso adierazgarri izan dela ikusteko subsidiaridade printzipioa ze punturaino barneatuta dagoen. Eta ze punturaino, hobekien kudeatu dezakeenari ez zaio ematen baliabide nahikorik kudeatzeko. Zergatik, ba, udalen eskuzten balin badira rekurso hoiek, udal hoiek ez dira denak korda berekoak. Eta horren, beste kordakoa den batek aterako du etekina nik nolabait eman diodan diru horren. Eta logika partidista hori azken finean da eskema jerarkiko vertikalista jaren adirazpen argi bat, ezta? Luze, hain zuzen ere berso luzia izan da, bersoa dalako eta horren improvisazioa bidean doa. Baina nik uste, esan bezala, burujabetzaren gaia erdigunean dagoela honetan ere, eta erdigunean dagoen neurrian, ba, Katalunian ere, nik uste, herri bezala, gehiago astindu duela prozesuak eta astinduko duela, oraingo COVID-aren krisia baina. Baina, bueno, hau ditzi bat besteik ez da, eta denok izango dugula horren inguruan ere zer esan. Bueno, jo, ba, galdera mordo bat gelitu dira bidean eta bueno, nik batzuk apuntatu ditut islarientzako, ez dakit, igual botako ditutarin eta baten bati heldu albadiozue, ba eskertzen dizuet, ez? Baina Mario Zubiagaren hitzaldian hasieran kapitalismoari akabatzera omen zetorren virusa aipatu du eta gero kontrakoa ikusi dugula, ez? Aipatu du kapitalismo kognitiboa eta beraz datuen produkzioa eta guztiak eta zelan izugarri igo den pandemia zerostik, ez? Infoobesiade hori. Baina gerora salto egin doi patuz, bas, idazle batzuk, ez? Datuen saku horretan sartuz, zenbat produzitu duten, ez? Agamben, Zizek edo Jan, aipatuta, eta bas edorkian, ea pentsamenduaren ze metafora erabiltzen dugun, ez? Ea horiek ere datua diren, ez? Ea ze punturaino, dena datismora homogenizatu dugun, eta orduan, zelan lortu, ez? Elkarrizketa edo hausnarketa, datuetatik haratago, ez, arnazgune bat izatea.
Eta gero iratirekin justo komentatu du kafean, baina zientzia eta ziurgabetasunaren arteko lotura horrekin nengoen, ze zientzia askotan aipatzen dugu ba, egiaren lekua balitz, baina aldi berean, ba, igual, zientzian ikuspegi soziologikotik ematen du ba, egia produzitzen dituela eta egiak eskatzen dizkiogu zientziari, baina aldi berean praktika zientifikoa, ikerketa zientifikoa, ziurgabetasunez beteri dago, zientzia berak sortu ditu, ba, une oro ziurgabetasunak eta bere burua zalantzan jartzen dueten gabe, orduan hor, ez dakit, pixka mugimendu paradogiko bat ikusten dut, ez? Eta horrekin Arantza Etxebarriaren ba, itzaldiari lotuz, ez? Berak ere jartzen zuen azken ikerketa zientifikoetan, biziuna eta bizigabearen arteko ba, ikerketa horretan ere, ziurgabetasunak daudela, ez? Zientzia bera, ba, zelan definitu zer den biziuna eta zer den bizigabea, ez alegia. Eta horrekin, ba, Teresari ere, ba, gaur egun ikerketa zientifikoa estatuaren esku, edo ikerketa zientifikoa enpresa pribatuen esku, nola ikusi duen kudeaketa, nola ikusi duzun kudeaketa hori pandemian, ez? Eta gero txikikeria ba, agertu da virusaren irudia, eta askotan ikusi dugu virusaren irudia, eta ez dakize punturaino, ez, ba, gaur egun ikusten ez dena ez da existitzen, ez da pentsatzen dut beraz banaiz, baizik eta ikusten naute beraz banaiz, eta telebistan zenbat aldiz, ez, irudi horrekin, ez, ba, bombardatu gaituzten, eta besterik gabe, kurioso iruditzen zait, ez dakite, ba, horren inguruan, ez. Da, bueno, Josebari, mila galdera jauzik aizkio lehen, oza, momentu, Mira, ba, eskerrik asko. Zer? A ber, ametitzen badio didazu, iratiri egindako galdera, helduko dio gero zuk heldu. ziur gabetasuna eta zientzia. A ber, gauza bat da, zientzia atakatu nahi dutenak esaten dutenean ziur gabea dela. Hori, ba, nolabait asmo txarrez egindako atakea besterik ez da. Eta gero beste gauza bat da zientzia barnean, ba ziurgabetasuna dagoela. Ber, epidemiologoek esaten dutena aldatu dute iaia astero eta kurbak eta gausianak eta ikusi ditugu eta beraiek ere esaten zuten, jo, ezin dugu. A ber, hori nik uste hori ziurgabetasun hori da bermea, ez egiaren agian, baina bai bermea egiarantz goazela. Orduan, zientziaren ziurgabetasuna eta dagoen barne diskusioa eta eztabaidak bermea ematen digu, ba zientzia dela azken finean heldu lekurik ziurrena. Horrek esan nahi du ziurra dela, ba ez, baina ez esplikatu duan moduan, ez? Eta biziduna eta bizigabea, bueno, hori, eske, a ber, zientziak ez du bakarrik datuak kudeatzen. Zientzian lan kontzeptual ikaragarria egon behar du. Eta kasu honetan, ba, virusa, esplikatu dudan moduan, bada, nolabait, erronka handi bat ditugun kontzeptuentzat. Hau da, biziaren oinarria baldin bada zelularra, ba, orduan virusak ematen du, ba, Arundhati Roy idazleak esate zuen unliving eta undead ingelesez bizigabea eta bizidura. Eta momentu honetan biologiak ezin du esan ez bat eta ez bestea. A ber, baina esan dezake. Bitxo moduan da bizigabea. Osea, zuk ulertzen baduzu virusa gauza bat dela, orduan bizigabea da. Gehiago da molekula bat, zelula bat baino. Orain, begiratzen baduzu bizi osoaren prozesua zalantzak sartzen dira. Ze bizitza baldin bada elkarrekintza eta interakzioa, ba virusak ba honeako eta txarreako, ze bietakoak daudela esaten saiatu naiz, ba hor biziaren hainbat ezaugarri daude. Bueno, hori dira nire. Ez dakit, no? Thank you.
Bueno, ez dakit Arantxak neko erantzun oso eman dizu. Igual besteri gabe ni gehitu, gauza bat dela, bueno, zientzialari galdetzen malen bai ezu, zientziaren ziurgabetasunen inguruan, uste beraik direla horrekin arazo gutxien daukatenak eta horrekin problema gutxien daukatenak eta onartzen dutenak ziurgabetasun egonda ere zientziak zientzia izaten jarraitu ezakela eta ziurtasun batzuk ere eskaini diezatitzazkela. Nik azpimarratu nahi nazten, gero kanpoan gertatzen den paradoxa dela, exigitzen zaio zientziari uneko ziurtasuna eta eman ezin duenez ba horren aprobetxamendu hori edo ze hori eta hori kasuri gehienetan ez dute zientzialarik egiten, hori egiten dute beste perfil batzuek. Zaki zer begeiago ditu, erantxak erantzun du. Ez, interesgarria da, aipatu duzun izaera hori, ez da virusena, ez da hola hilda, ez da hola bizirik, molekula bat izan ditekela edo bizirik dagoen zeo zer. Neurri batean hor pixkat ikusbei metaforikoak eta hartuta, bizirik dagoen hildakoa edo hilda dagoen biziduna. Eta neurri batean zombien metafora guztiak hor daude, eta gu ere neurri batean ez ote garen pixkat zombifikatu, ez da? Ez dakit bizirik edo hilda gauden, eta virusa ere olako esea da, ez da? Bueno, pixkat ega lotuz lehen aipatzen genuenarekin, ez da? Ze punturaino gauza batzuk ez aurre ikusi, baina bai mundua ikusteko modu bat gertatuko zaiguna hobeto ulertzeko, agian sortzaileek eta pensalariek badaukate gaitasun hori, ez da? Intuizio hori badaukate guri erakusteko gero gertatuko dana. Eta are gehiago esango nuke, badaukagula ere punto nerabe punto bat askotan, eta ni momentu batean izan dut tentazio hori konfinamenduan, bueno, apokalbizia izateko, ez da apokalbizi oso ikusgarria. Osa, pelikuletan gauza asko zer larriagoa dira, osa, benetan hilakoak ikuste dituzu kalean, osa, ez bali maza ez du tokatu gertutik edo familian edo benetan pairatzea horren ondorio zuzenekoak, bai, ezakizure langabezia dala edo oso egoera txarrean egon zarelako, egoera normalean, bueno, txukun xamarrean egon bali mazara, esatez, bueno, hau espektakulu bezala neko desastrosoa da. Ze espektakulu hori ikusi dezuia. Osa, virus, pandemia, eta olako pelikula horietan guztietan, gauzak larriagotu egiten dira gehiago konpondu aurretik. Eta hemen badirudi neurri batean nahiko errez konpondu direla, ezta? Eta badagoelako frustrazio puntu bat. Bueno, momentu batean pentsatu nuen gero ja baztertu nuen, ez hau ze aiga pentsatzen hemen hau. Ze frivolidade, ezta? Neurri batean hau frivolidade bada. Eta bestea dataismoari buruz, kasu honetan nahi nintzen batez ere pixka bat fijatzen dataismo zientifikoa. Eta ze punturaino paperaren tiranian ze paper kantidade, eta baten bate botatzen zuen Twitterren ondara gutxi, ze paper kantidade kopuru idatzi dan gai honi buruz, ia gertatu aurretik. Baina ia aurrengo minutuan, ja ez dakitzen bat paper idatzita zeuden. Eta horiek konturatzen bari mazera, horien ondorioa eragina zein dan, bataz beste ere kalkulu hori eginda dago, 7-8 lagunek irakurtzen dute paper bakoitza, barne ikuskatzaileak. Horrez ere esan nahi du, paper horren funtzio kritikoa, funtzio erekitzailea gizartean, utxaren urrengoa dela, eta bakarrik balio dula datu bezala eta datu merkantilu bezala. Ze horre daukan impactoa da, azkenean zure promozio akademikoan eta zure soldatan. Punto. Eta horregatik, hainitzen gehiago produkzio hortan, honek ez dauka etekin ekonomikurik. Hemen ari gara paper, nola baita, ahozko paperrak egiten, inongo etekin ekonomikurik gabe. Baina ikustekoa da, ze produkzio zientifiko egondan, arlo sozialetan, noski, eta bestelako arloetan, batez ere gaiari dagozkion arloetan, askotan, argitaratu egin dira, kontrasterik gabe, eta kokatu dira pixka bat, itzontzi zientifikoaren pixka kategorian, ezta? Idatzi behar zen, frogatu gabe aurrela den edo ez, baina zu botatzen ez du hipotesia, eta hipotesia bilakatzen zuten paper. Azkenean, nonazan hidrokinona edo nokez aipatu duen, zuk aipatu duzu, ezta? Horre konpontzen du, ez, konpontzen du ezak ezeinek, ezak? Eta horren atzean daude, boste osei paper, erantzunak, dataismoa zentzu hortan aipatzen.
Opa. Bueno, lehen da bizi, oza, irutu zaite oso, oso jardunaldi kompletua eta leku guztietatik, oza, uste dute hausnarketa interesgarria dela. Eta, bueno, nik bai horrela hausnarketa bezala, oza, bueno, esan behar dut asko unkitu nahuela, hemen Aizpea eta Gurtzan eren zera, oza, ni ere, ba, bueno, ni metropolia bizi naiz, Bilboko metropolian, eta egia esan da ez dakite gora berdina den, baina guk ere, ba, bueno, alizan dugun bezala, elkartasun zareak osatu ditugu, eta, pues bueno, oso, ez dakit, ez? Osa, ilusioz egindako zerbait izan da, eta, bueno, laguntzatzoa izan bagenu ere, uste dut hobeto aterako litzai gukela, baina, tira, moldatu gara. Zimaz, pixka bat ere Mario Koren aipatu duen zera horretatik, ez? Bueno, eta esaten da, ez? Osa, edo kapitalismoaren ondamendia zetorren edo bere indartzea, ez? Eta badirudi hemen, ba, askotan daukagula pentsamendua de cuanto peor mejor, ez? Eta badirudi gauzak oso oso txartu daude momentu batean egongo dela sekulako iraultza eta den aldatuko dela eta bueno, eta gero etorretzen gara hipotesi batean, ez? Non egon garen pandemia batean, ikusi dugun nolabait aktibatu egin dela hor botere komunitario bat elkartasun sareekin eta ostra, ni nire kasu konkretuan hasieran, jo, deustu batean ere 120 bolondreseko sarea eta bar eta jode, hemen ze gertatu da, hemen aktibatzen ari da jendea, komunitatea, no seke, tal, eta egiten dituzu hor ere zure parafernaleak, ez? Eta gero dirudi, ba, augustia be, lekura doala, normaltasun berria, keep calm, eta aurrera, eta hemen ez da zer gertatu, eta ez dakiten memoria azkarre zabatzen zaigula, edo hori, orain badirudiela, ja, pues hori, egia erdi hoiek edo zalantza sortzen digutela, no, bueno, igual ez da insana intxarra, kudeak eta inona, ez? Eta orduan, horre tesitura batean erukitzen gara, oza, nik ulertzen dute, jendea oso erreta dago dela, eta bar, baina nik sumatu dut nire ingura, ba, kriston, oza, xasta, oza, hau bukatu da hemen konfinamendua, eta bakoitza geunden tokira, dena berdin, arazo berdinak hor, baina potentzial komunitario hori orain ja ez dut inondik ikusten. Eta nik batez ere, osea, galdetu nahiko nieke Agurtzane eta Izpeari, ez? Osea, beraiek bos hori, herriko eragileekin lanean ibili dira eta hor aurre egin diete egoerari eta bar orain erronka handia daukate ere eta ea behintzat beraiek ba behintzat erronka horretan ere nola kudeatuko duten, ez? Osea, komunitatearekin jarraituko duten komunitatearekin batera bide hori egiten, porque nik nire inguruan ikusten dut komunitatea narkotizatuta, ez dakit nekatuta dago, mea. Ba, gaude tontotuta edo eta bueno, pues a ber beraiek itxaropenen bat daukaten egoera honen aurrean zerbait egiteko. Era bai, baina Joeleno esan dudana niretzako ez dugu ezer berririk egin. Benetan ohiko klabetan jardun dugu eta ohiko klabe horietan jarduteak lan estilo eta eredu horretan jarraitzak ba erraztu ditu gauzak. Bian, aipatu gabe utzi ditut, baina bueno, lehen aipatu ditudan arnaz luzeko proiektu horietan bueno, ba, bi ekimen oso garrantzitsu jarri ditugu baitan, martxan esan nahi dut bat zen, herriko merkataritza eta ostalaritza eta zerbitzuen sektorea sustatzeko ekimena, eta horrere ekimen hori herriko merkatari eta ostalariekin batera ba, aurkeztu, diseinatu eta martxan jarri dugu. Eta hor garbi ikuste genuen hasieratik, ba, elkarlan bat egon bertzula, abiatu behar genuen ekimenak dirulaguntza soileetatik aratago, benetan elkarlan bat aktibatu behartzula tokiko kontsumoa, tokiko erosketak sustatzeko eta hor, bueno, ba, gertuago izeneko kanpaina bat jarri dugu martxan, erosketa bonoa jarri ditugu martxan eta izugarria izan da zer nolako erantzuna egon den herritarren aldetik, ez? Ba, berriro ere, bueno, ba, triangulazio hortan sektorea arloa herritarrak udala, ez? Bixka saiatze gabe beti, ba, triangulazio horretan lan egiten, triangulazio hortatik
ba, herri erronkak planteatzen eta herri bezala erantzuten, ez? Eta ni uste, ba, hola planteatzen direnean, ba, erantzuna alakoa dela, ez? Eta guretzako ba beste ekimen interesgarri bat izan da kulturbira. Esan nahi, ba, lehen esandako zaindu beharreko sektoren artean, ba, badago noski herriko, bueno, ba, merkataritza, hau honen aurretik ere egoera zaila zegoen sektorea, beti esan izan dugu herri tokiko merkataritza, ez, herri bizien berme direla, eta bueno, lehen zaila bazen, ba, honek gehiago zaildu dune sektore bada, eta hori sustatzeko kanpaina eta plangintza osoa daukagu, baina horrekin batera guretzako, ba, zaindu beharreko beste sektoren artean euskal kultura dago. Ba, lehen ere egoera zailean zegona, egoera honek are zailagoan, are kolpatuago utzi duen sektore bat izan da. Eta gure beldur guztiekin, baino bueno, ba, ikuste genuen festa ere betiko, gure festa eredua bertan bera geratzen da. Garbi dago gure betiko festa eredua eta pandemia bat ez direla bateragarriak. Baina horrek ez du esan nahi, ba, kultura plazara atera ezin daitekenik, eta kultura plazara ateratzeko, ba, kultur bira jarri dugu martxan, esan behar da, erretizentziak egon dira. Baina uztaile osorako, ba, bueno, ba, gaurko gonbidapena ere egin duguna gartxo, tortikan doa, uztaile osorako planteamendu bat egin dugu, planteamendu deszentralizatu bat egin dugu, esan nahi, ekitaldi asko auzo guztietara, auzoetara eramatea, eta noski, ba, segurtasun neurri guztiekin, ez? Eta ni uste dut, ba, bueno, egoera honek behartu gaitula bide berriak esploratzea, eredu berriak esploratzea, eta ni uste dut, ba, sortu den honek, ba, geratzeko izan behar dula, eta geratzeko sortu degula, eta gainera, ba, hau etzen posible izango, ba, herrietako eta auzoetako jai batzorden inplikazioari eta herriko kulturreragile eta taldeen inplikazioa eta elkarlan bat egon izan ez balitz, esana, eta abiatu ditugun egitasmo guztietan beti lortu dugu inplikazio hori, elkarlan hori, base hori, zoru hori eratzen, eta kasu honetan, ba, bueno, hor sortu da elkarlan bat, ba, oso oinarri potenteak utziko ditula aurrera begira herriko sare kultural eta komunitario horretan, ez? Eta aurrera begira ere, bueno, ba, beste horren beste, ez? Pixkat hor jarraituko dugu nere ustez, lehen esan dugunean etzako kudeaketa gertukoa izan behar du, gertutasuna adierazi behar dugu, nik esan dudanean, hori, ba, alarma egoera egindako bilera horietan ez da ezer berria esaten genielako, baina bai ezer publiko egin aurretik, erabakiak publiko egin aurretik guk behintzat udalan herriko eragilei gertutasun hori adierazi nahi izan genien, elkarrekin konpartitu zetozen erabakiak edo hartu behar genituzken erabakiak, eta gertutasun horretatik gero ere, ba, posible izan da, ez, ba, itxialdia eta gero bestelako, ba, ekimen batzuk antolatzen, gure kulturreskintza usurilo oso herri bizia da, kulturalki oso herri bizia da, eta bestelako kultur, bueno, ba, eskaintza bat osatzen, ez, eta aurrera begira, ba, bueno, ba, gu pixkatere norabide horretan jarraituko dugu, ez dakit, dizuzala, erantzun, baino, bueno, ba, gure lanabesa errezeta, ba, esan dakoa, pixkate, hori da, orain, ba, esan dakoa egora zaila honetan errazten duna igual lana egitea, baino, uste ez dago lanabese hobea gorik hori baino. Hau ere, online egindakoa eta Arantzaren hitzaldearen arira, baina bueno, denontzako zabalik. Hala dio. Badago hildo bat nekaztaritzari, elikadurari, egozten dionak gaixotasun berrien agerpena basoari, bioaniztasunari erasotzen diolako. Nekazaritzaren, gizakiaren eta kulturaren kontrako ikuspegi bat gailentzen da hor. Nekazaritzaz, elikaduraz orokorrean, baina ekoizpen eredu kapitalistaz ari beharko genuke. Eta beharrezkoa den nekazaritza eta elikadura eredu sozialago baten aldeko diskurtsoa eta praktika landu. Ez dago arriskua autoritarismoari jarraiki jarrera ekofasista gaientzeko eta nekazaritza jasangarriaren kontra agroindustriaren fase berri bati bidea erraztekoa.
Bai. Nire ustez bai. A ber, guztiz, ados nago, baina nik esan dudana da, a ber, transizio epidemiologiko deitu diezaiokegu, horrela deitu zitzaiolako ba, garai batean behintzat literaturan, edo deitu diezaiokegu aldaketa evolutibo bat. A ber, nahi dugun bezala, ezin da atzera egin, horrek ez du esan nahi, orain denok eiztari biltzaileak bihurtu behar dugula. Ez dut hori esan nahi inundik inora. Nik esaten dut historian zer ba, zer datu dauden ba, gaixotasun infekziosoak sortzeko eta hor ba, badirudi eiztari biltzaileen bizimodua ba, babestuta zegoela gaixotasun infekziosoetatik eta gero ba nolabait bizitza sedentarioak eta horrek ba sortu zitula. Gaur egun egin behar duguna da ba nekazaritza ahalik eta ekologikoena eta bideak hortan ez naiz aditua, baina badakit gutxi gora bera zeintzuk dian ba printzipioak eta guztiota dos gaudela, bai. Beste inork ez dakit. Eduen zeus ez. Eguna luzea izan da, azkenean nabaritzen da jardunaldia egun bakarrera ekarrita, zera segurtasun neurriek eragin da inzuzen, saio asko izan dira, eta bueno, denok ere nekatu xamar egitxiko ginen momentu ona, baina esango nuke merezi izan duela, eskerrak eman, ja amaitzen ari garela bat denoi, hasieran esan bezala, etorri zareten guztioi, ba, erakutsi duzuen interesa eta konpromisoagatik ere. Eta, bueno, ba, gogoan dauka eta aurreko urteetan, hemen, Usurbilgo jardunaldi amaitzen genuenean, alako bituratxoa bihurtu zen, ba, Usurbilgo udalak Sagardoarekin alako topa batekin amaitzen genuela, bueno, aurten ba bueno, hori ere erori zaigu. Beste albokalte bat hortxe. Baina bueno, gu ez gaude ahztuta horrekin. Zerbaitengatik esan dut eta bueno, ziur datorren urtean berriro ba hitzarmena luzatu degunez eta berriro etorriko garenez ba topa bikoitza gutxienez egingo dugula. Bueno, eskerrik asko berriro denoi eta